zure ustez zu nola adieraziko zenukeen jolasa zer dan? Niretzako da zaila, adieraztea hitz bakarrean zer dan jolasa, ez? Baina niretzako adibidez maila pertsonalean jolasa da. Ni jolasa esaten dutena, etortez barruko impulsoa, bulkada bezala, ez? Eta nik uste dut hori badela pertsonok berezkoa dugun zerbait. Da, jarduera bat, ekintza bada jolasa, ez? Umeak, helduak, gazteak egiten dugun zerbait, baina batez ere da barrutik irtetzen den bulkada bat, berezkoa, sena, naturala dena, ez? Eta jolasarekin lotuta etortzen zaizkit hainbat adjektibo burura, ez? Hainbat ezaugarri burura. Etortzen zait askatasuna, etortzen zait plazerra, etortzen zait diversioa, etortzen zait ikasketa, prozesua, erronka, etortzen zait hainbat hitz burura, baina nik uste dut badela hori norberaren berezko, pertsonaren berezko jarduera bat. Esploratzia, jolastea esploratzia izango litzake, ez? Haurraren kasuan bai. Haurraren kasuan esploratzea, helduon kasuan ere bai, baina jolasak baditu beste konnotazio batzuk, ez? Nik uste dut haurrak hor jolasten duenean nolabait erronka bat ipintzen diola oharkabe bere buruari eta nahi gabe edo, ez? Konturatu gabe erronka bat ipintzen diozu zure buruari. Jolasten zabiltzanean, pasabiltza zure burua, zure gaitasunak, zure ingurua deskubritzen, esploratzen, bada esploratzeko tresna bat edo jarduera bat, askotan tresna, jarduera, hor nahaztu gaitezke definizietan, baina nik uste dut badela hori, barrutik irtetzen den zerbait, impulso bat, bulkada bat. Zergatik da garrantzitsua, esan dezun bezala, zenbat, barrutik ateratzen den zerbait da, eta beti aipatzen dugu ze garrantzitsua den zen guzti horiek errespetatzea, behar bat direlako, orduan, zergatik da garrantzitsua jolasa, zer esango zenuke horri buruz. Nire ustetan alde batetik barrutik irtetzen den hori denean utzi egin bertaio zen horri adierazten, eta zergatik da jolastea garrantzitsua? Askotan pentsatzen da, aurrak jolastu behingo dute bakarrik eta hori zuk lehen esan duzu bezala denbora pasa bada. Eta ez da denbora pasa bat, ze aurrarentzat jolastea guretzat lana egitea bezala. Jolasaren bitartez, deskubritzen du bere izatea, bere ingurua, erronka gainditzen ditu. Hau da, jolasten dugunean helburua ez da garrantzitsuena, prozesua da garrantzitsuena. Aur txiki bat jolasten dabianean material batekin, egurrezko bloke batekin, eta botatzen duenean horaria deskubritzen alde batetik egurrezko bloke hori hartzeko prozesu hori, beste alde batetik hartzen duenean ze testura daukan, latza den, suabea den, hotza den, beroa den, botatzen duenean zer gertatzen den ordenan, oharkabe informazio pila bat ari da jasotzen, eta ikasketa prozesua da. Beraz, horregatik da garrantzitsua, alde batetik gozamen iturri bat badelako, baina beste alde batetik haurren kasuan delako ikasketa prozesurik garrantzitsuena edo ikasketarako iturri garrantzitsuena, funtzeskoa. Zergatik, ekintza horretan gaude akzioan pleno sartuta, hain sartuta, akzio horretatik modu esanguratsuan jasotzen ditugula informazioak, eta horrek dira, geratzen direnak guregan iltzatuta. Beti ere, jolasa baldin bada askatasunez egindako jarduera, hau da, ezin dugu ahaztu, zerbait errutinazkoa edo gidatua bilakatzen baldin bada jolas hori beste zerbait da. Hau da, guk esaten diogunean aurrari, orain egingo dugu hau eta ez dakizer eta badakizer, eta gidatzen dugunean jolas hori, hor nolabait jolas hori berezko zen natural hori ari gara pixka bideratzen, ordan bideratua den hori ez da jolasa. Jolas librea eta berezkoa, barrutik irtetzen dena eta askatasunez gauzatzen dena.